Argiaren podcasta. Hain gutxi hitz egiten dugu etxitzeaz, non etxitzea hitza bera ere arraroa egiten zaigun. Etxitzeaz pentsatzean, hasiera batean erabaki dut ez dudala inoiz etxi. Denean egin dudala aurrera. Egin nahi izan dudan guztia egin dudala. Karrera eta masterra egin eta lanean hasi nahi segituan. Dena ongi egin baitut. Pertseberantziaz, etxi gabe. Lagunekin bizi naiz nik nahi dudan hirian. Nik nahi dudan moduan. Gainera, interesantearena egiteko, bertsolaria naiz. Podcast bat daukat lagunekin. Ondo pasatzen dut ia egunero. Eta negar egiten dudanean, ez naiz nire hoetik ateratzen. Baina ez dut etxitzen. Egun osoa negarrez pasatzen dut. Etxi gabe. Ja. Eta hori ez da etxitzea? Mierda horrekin konformatzea ez da etxitzea? Goizero lanera joatea etxitzea da izea. Zuk ez duzu lanik egin nahi. Ez zaizu gustatzen. Bizitza osoa eman duzu ikasten, azkenean egin nahi ez duzun gauza bat egin ahal izateko. Inoiz etxi ez duzula pentsatzen duzun hurrengoan. Gogoratu, goizeko 6:47 iratzargailua itzaltzen duzunean, etxitzea ez dela 5 minutu gehiago lo egitea. Etxitzea, ordu horretan jaiki behar izatea dela. Kristo prestu bat bailitzan, asto dago eliztan. Antxe da bilatu beboten ganantza, eta beste bat dela ematen du antza. Bainaren otoitzak dirudi burlantza, bater nosterik gabe egin du arrantza. Amen. Ongi etorri, Uxue, zer modu zaude? Eskerrik asko, ondo. Ze poza, zu hemen izatea, eta hori, Uxue Alberdi ekarri dugu gaur etxitzeaz berba egingo dugu, ark ala erabakita, zuk ala erabaki duzu, ez, Uxue? Zuk Gutxi gora bera. Anerrek esan zidanea ideiaren bat baneukan, eta, bueno, zuen programak ikusi eta entzuten ditudanez, banekien onintzak egin zuela irauteaz, ez? Onintza zen. Bai. Eta ordan esan, bueno, bealdea. Ba, gero Etxitzeaz. komentatuko dugu, ekarri eta apuntatuta sakonagoa delako genealogia, ez bakarrikon. Uste dut nire ustelentzat. Bueno, hasteko Wikipediarekin aurkeztuko zaitugu beti bezala, orduan, punto dale. Wikipedia. Bueno, a ver, Wikipedia zabal xamarra daukazu eta esango nuke txukun ordenatua eta ondo jasoa dagoela. Orduan, hau egin duenari hasteko zorionak emango izkiogu, gero, a ber, zer dakaren. Uxue Alberdi Estibaritz, Elgoibarren jaioa Gipuzkoan. Uste dut, ez dizula asko pegatzen Elgoibarkoa izateak, orduan, Elgoibarkoa izatea bera Eta nongoa izatea pegatzen dit. Lehen komentatu dugu, ez dakit, arraroa da, zuta danele Elgoibarkoa izatea. Ez, eske, baina oroar Elgoibarkoa izateak zeini pegatzen dio, ez? Osea, hori nire ustez galdera bada. Evidentemente da, Deba Baiarak Gipuzkoan daukan gutxiespen sistematiko baten ondorio bat, hau, klaro. Nire ere askotan esan diate ematen dudala Durangaldekoa eta ez Eskoriazekoa. Ja, igual arrasatekoa eta hola, ez? Esatik. Ja, zuk ez dakit. Bueno, berdin da. Euskal idazlea eta bertsolaria, kazetaritzan lizentzia duna. Eta, bueno, jartzen du zure lan bilduma osoa, ez? Basitzinen aulki bat elurretan idazten, gero aulki jokoa, euli giro, Janis Joplin, hor bukatzen da. Gero dakartza gero kontrako estarritik, denda ostekoak, hetero, belarko kilkerra, surflaria, bueno, pila bat. Eta bertsolaritzan eta idazketa publikoan esango dugu, gutxi gora bera, urte antzekoetan hasi zinen, orduan esango dugu zarela idazlea eta bertsolaria izan zara hasieratik, ez? Ez zara izan bat gehiago beste baino, eta hori
azpen barratzeko iruditzen zait. Bai, ze ninez, bertsolari gutxitako bat adibidez eskolarteko txapelketan, bai, sekula kantatu gabea. Eta uste dut, 2006an kantatu nuela lehengo aldiz jende aurrean. Senpelarren. Eta saio hortara joan nintzenean, 5 saio neuzkan eginda aurretik. Bizitza guztian, bai. Eta gero 2007an izan zela Gipuzkoako txapelketa, eta 2007an argitaratu zela aulki bate lurretan. Bai. Dana batera. Bai, eta oraindik galdetzen didate, eta zer zara gehiago, zer gustatzen zaizu gehiago. Idaztea, edo bertso. Ja está, ez egin galdera. Ez da, erabaki behar, ez dago beharrik, ez? Gero jartzen du, literatura eta edertan irakasle, iritzi artikulugile, itzultzaile, irakurle taldeen gidari, letragile, eta beste hainbat alorretan aritzen da lanean, aritu izan zara bintzat. Eta gero hemen interesgarria den gauza bat, Ainhoa Aguirrezaldegirekin batera, bertso eskola feminista delakoa jarri zuen abian. Delakoa? Delakoa. Ez que jendeak etzekin zertzan, garai hartan. Oso zaila zan ulertzen. Zertzan, zeizan ziteken. Bertso eskola feminista bat. Delakoa. Delakoa, Delakoa izenon bat da, bai. Delakoa bertso eskola feminista. Eta gero beste datu bat, hau jazuk erabaki zer esan honi buruz, Einaute Lorrieta Besariaren bikotekidea da. Wikipedian dakar, zure biografiaren azken esaldi moduan. Guk erabaki dugu kejatzea. Marisa Barrenari izango diogu. Mesedez. Ondo legokela kentzea. Bai. Ez da ingarrantzitsua hori ere. Ez da bere lan bat. Ez da nire lan bat, edo jarri zezakeen ez dakit, Ainhoa Aguirrezaldegiren laguna da. Adibidez, ez? Ondo hori dira. Einaute Lorrietarekin, bikotea delakoa osatzen du. Oso aspalditik. Bastante hona nintzateke hortik idaztea gure biografiak, Ez da ignoren laguna da, ez da ignoria hau kopiatu zion, ona da. Ja. Bueno, betikoa da, ez? Jerarkia hori, eta zer jartzen den aurretik, eta zer definitzen gaituen, eta zer kez, eta... Bueno, gutxi gora bera, pozik, Wikipediak dakarnarekin, zer gehituko zenioke, zer, kendu badakigu zer. Ez dakit, bai kendu, kenduko dugu datu hori, eta gero beti ez esaten diatenean kazetaria, eta iritzi artikulugilea, eta bat, eta bestea, eta ematen du uste dela ez bertsolari, ez idazle, ez direlako lan seriotzat hartzen. Orduan, nola ez diren nahikoa, ez osatu behar da zerrenda esateko langileak garela, eta iritzirik ez dut idatzi. Bestela bideak super serioak izango gara bezala. Baina denen artean bat osatuko badute bezala, ez? Eta ez dakit, adibidez, iritzirik ez dut idatzi, igual 15 urte. Agian behin iritzi artikuluren bat, aserren nengoelako edo zerbait, baina, hola, aldizkakotasun, maiztasun batekin, ez dut iritzi artikulurik idatzi aspaldi, ez esaten dut beti, eta irakurle taldeak bai gidatzen ditut. Baina, egia esan, zait asko inporta, ze jartzen duen. Argazkia zen importantena eta hori aldatu genuen. Ze begi okerrekin agertzen nintzen, Wikipedian, eta Marisak aldatu zuen. Eta ez etxi, aldatu argazkia Wikipedian. Eskatu aldatu. Mesedez. Bueno, orduan, hasiko gara etxitzeaz hitz egiten, baina hasteko eta behin aipatu behar dugu orain horretan aritzarelako, hori egin duzulako, atera delako, eta apur bat argian behin egin zezuten elkarrezketa makabro bati erantzunez bezala, galdera bat botako izugu. Hemen daukagu gurekin Euskal Herriko idazlerik heteroena. Lehen zen, nola zen? Erasmus belaunaldikoa, eta Brangelina, eta Polita Gaztea, eta ez dakitzer. Heteroena ez dut uste. Ona erantzuna. Heteroegia badut uste. Aietako bat. Aietako bat. Heteroa delakoa. Heteroa delakoa. Hemen aipatu dugu, horrela idatzita dago, Keliberako hermana, 0 etxitzea, 100 deboratzea. Hori da gure, zure liburuarekiko daukagu iritzia. Eskerrik asko. Eta orain bai, hasiko gara etxitzeaz benetan. Aipatu duzu, onintzen beitakirekin irauteaz egin genuela berba, eta niretzako sortuta dago programa hau, Daniel Sarri Ugarterekin porrotaz egin genuen programarekin ere. Bai,
Eski oso lotuta nago nintzarekin eta Danelerekin. Ja. Esango nuke hor badagola, ez, ari bat. Eta elkarrekin irauten dugula, elkarrekin porrote egin dugulako eta elkarrekin etxitzen dugulako noizean behin. Ez nik uste lotuta daudela. Bai. Ja, Osea, ekitea eta etxitzea gauza bera dela. Edo ziklo beraren parte. Horregatik nahi genizun galdetu zergatik den importantea etxitzea hitz egitea. Niretzako hasteko asko kostatzen zaidan zerbait delako. Oso txarra naizelako etxitzen eta iaia behartuta bakarrik etxi dudalako askotan eta gerota zahartu ala, gerota errazago etxitzen dut, baina hor aipatu nahi dituzke etxitzearen bi adierak. Ze ustut bat aztuta daukagula eta ekarri duten justu Daniel Sarriugarteren Zirriborroak eta Gero liburuko fabularen pasarte bat. Ze hor aipatzen dut, uste dut Miren Artetxeri entzun ziola berak eta gero integratu zuela. Euskal Herriko txapelketan bertso baten ez da berago etxiko. Hori ez nekien. Bai. Vale. Azkenengoan. Ez nekien hortik. Nola da? Bai, zianuroa botatzen dionean Vale. bere senarrari. Ez nekien hortik. Atera zuenik edo lehenago berarekin, uste dut elkarrezketa batean edo entzun ziola da, ez dakit, berdin. Nik horrekin lotut, baina berdin. Baina pasartea nire ustez oso ona da, eta esaten du, etxiaditzak baditu gutxienez bi adiera. Edo hobe esan da, etxiren adiera nagusiak baditu bi nabardura semantiko bereizi beharrekoak. Edo orain arte behintzat bereizi izan direnak. Bata izango litzateke, zabalduena dagoena. Itxaropena galtzea, saiatzeari ustea, pairatzea, sufrimenduarekin lotuta dagona. Eta gero, bigarren nabardura edo adiera bat, horren infrentzua litzakena, eta esaten du, nire zaharrek, fabulan, nire zaharrek adibidez zentzu positiboan erabiltzen zutena. Zenbatetan galdetu didaten, ez aldun inon etxiko. Eta kasu horretan, etxitzeak esan nahi du lekuren batera moldatzea, egokitzea, bertan geratzea eta konforme geratzea. Ausartuko nintzateke esatera, neoliberalismoak azken 40 urteetan eraman duen erasoaren gailur honetan guztiz galdu dugula etxiren esanaiaren nabardura hori eta horrekin batera galdu dugula etxitzearen alde positiboa. Zarrek esango luketena konformidadea. Ja. Bai. Eta zer diote gazteek? Nik uste dut just aizeak hasieran irakurri duen testua lotuta dagoela, ez? Honekin eta polita da horrela borobiltzea. Eta, aipatu duzu kosta egiten dela etxitzea, oso txarra zarela etxitzen, eta hori nahi duzu galdetu. Zertan etxi duzu, Uxue? Zertan etxi behar izan duzu? Etxi behar izan dut gauza askotan, eta eguneroko gauza txikietan etxitzen dut askotan. Eta etxiren adiera honean baitare, esan nahi dut, netzako etxitzea bada baitare norbere borondatea ez inposatzea. Momentu batean esatea, gauzak datozen moduan hartzea edo irikita egotea baitare, ez? Baina askotan ez adibidez, eta konkretua izateko, etxi nuen txapelketako bertsolari arrakastatxu izateko desioan. Eta uste dut, etxitzearen alderdi interesantea dela, ezin dela etxi, espaldin bazera aurretik gogor saiatu zerbaitetan. Sentitu duzunean ez, etxi duzula da indarra egin duzulako kontrako norabidean. Eta orduan, uste dut, ni saiatu nintzen, txapelketan funtzionatzen duen bertsolaria izaten. Aipatuko dugu delako informazio bat ez dena esaten, eta oso importantea delako kontuan hartzea ze historio ezabatzen diren, ze historio goratzen diren. Uxu Alberdi 2009ko Euskal Herriko txapelketako 9. sailkatua izan zela, hau da finaleko ateetan gelditu zinela, eta 10. Miren Amore izan. Bai. Ez pader. 9. postuak niri pila gustatzen zaizkit. Ze bertsolari gauden podiumeko toki horretan. Adibidez Jokin Uranga, adibidez Mainu Korta. Oso bertsolari diferenteak ez hor, 9. postutxo horretan. Eta bai, eta egia da, etxi nuela, esan nuela, ez dit konpensatzen, edo ez dut, sufrimendu, konturatzen nintzelako, etzela gauza puntual bat, zela gauzak ondo joan da 2 urtean behin pasabeharreko trantze bat, ez? Eta eragiten zidala denbora luzean. Hau da, 6 hilabete lehenago, prestaketan hasitakoan, 6 hilabete ondoren, resaka gestionatzen, eta bertsolari eta idazle izan naiz betidanik, baina niretzat jendaurrean bertxotan egin gabe uste dut etxiko nukela. Hau da, bizialko nintzatekela.
baina idatzi gabe ez. Eta eragiten zidan asko bizitzako denboretan, eta adibidez ezin nuen pentsatu zer idatzi nahi nuen, edo ez neukan denborarik aspertzeko, ez? Edo sentitzeko, jorain hau egin nahi dut, edo ipuin hau idatzi nahi dut, edo ohar hauek hartu nahi ditut, ez? Sentitzen nuen gehiegi agintzen zuela txapelketak, nire bizitzan. Eta gero aurdun gelditu nintzen. Eta hor, nire azkenengo txapelketa egin nuen lurrek hilabete eta erdi zeukala, bat ere lorik egin gabe, nire buruaren kontra eginez eta nire buruari tratu txarra emanez. Zango dugu, zera 2011ko Gipuzkoakoa. Hori da, bai. Eta nire azkenengo txapelketa izan zen, eta erabaki nuen, eta etxitzeak hori dauka, ez? Bada, ez dakizu zer gertatuko den etxi eta gero. Ze uste dugu, ekiten jarraitzen dugun bitartean marko bat dago. Ez? Ba, izan txapelketarena edo izan dena delakoa. Baina etxitzen duzunean, esan nahi du, irekitzen zarela, esatea, bueno, ea zer datorren, eta ea nola moldatzen garen, eta ea zer egiten dudan, ez? Edo adibidez, bizitzako beste esparru batera ekarriz, etxinuen kuadrilan enkajatu nahi izatearekin, adibidez. Etxinuen herrian enkajatu nahi izatearekin, eta 17-18 urterekin joan nintzen Elgoibarretik, eta nik banekien sekula santan ez nintzela itzuliko Elgoibarrera bizitzera, beste gauza bada orain joaten naiz, eta orain lasai xamar, egon naiteke, ez lasai, egon naiteke, baina urte askoan ez. Eta orduan, karo, etxinuen saiatu nintzelako, aurretik, ni saiatu nintzen, tokatu zitzaidan kuadrilan enkajatzen, eta zoriontsu izaten, baina ez nuen lortu. Eta orduan, esan nuen, bueno, banoa hemendik, eta ez dakizu zer datorren, ez dakizu zer topatuko duzun, eta eskotan, karo, 40 urterekin, edo 30rekin, 18 urteko bati esatea, bueno, Jesus, ez? Jende ez beteta dago mundua, eta topatuko duzu zure gustoko jendea, edo berdintzait, edo 13 urterekin, baina adin horretan ez duzu ikusten. Yeah. Ez dakizu, zeintzuk diren aukera horiek, ez zuri 15 urtekin esaten dizutenean, bueno, lasai. Egongo da, gainean nire akordatzen naiz gure amak beti esaten ziala, lagunak oso importanteak dira. Esaten nionean ez nengoela ondo, berak nolabait ekitera bultzatzen induen. Eta bazegoen nire barruan zerbait esaten zuena, eske alperrik da. Ez dut ekingo ze alperrik da, ez? Yeah. Orduan, edo ekingo dut beste non baiten, ez? Bai, orduan, edo adibidez, beste etxitzearekin daukadan beste harreman bat da, eta honetan ulertuko diazu, hoiena, insomnia naizela. Eta kostatzen zait, asko lo hartzea. Gero behin lo hartzen badut lo egiten dut, baina egon izan naiz gau osoak lo hartu gabe, ez? Eta uste dut badukala zer ikusia horrekin, ezin etxitzearekin, ez? Zure borondatea, zure kontzientzia, zure pentsamendua gainetik jartzearekin edo, baina nola egiten da, ez? Bai, eske insomnio mota berdina dauka. Bai, zegin izan dugu hortaz. Vale, beste bi galdera ditugu horrela orokorragoak, eta gero ja aurrerago zehaztuko dugu gehiago, baina orokorrean, damutu izan zara noizbait, etxitzeaz? Uste dut ez. Baina uste dut dela nire karakterragatik ere, nire inertzia ekitekoa da, eta borrokatzekoa da. Orduan, niretzat etxitzea bada baita ere nire buruari relajatzeko aukera ematea. Nik uste oso diferentea dela norberaren karakterraren arabera, ez? Niretzat etxitzea ez dauka apatiaren antzik. Zango nuke justu kontrakoa dela, etxitzea erabaki bat da. Eta orduan, normalean etxi izan dudanean izan da, gorputzak garbi esan didalako, hemendik ez. Hemendik etzoa zondo, ez? Eta orduan, etxi, eta ikusiko da gero zer datorren. Ez dut uste inoiz damutu naizenik. Etxitzeaz. Uste dut, adiera horretatik hartzen badugu etxitzea, imposiblea dela damuarekin lotzean, ez? Are, igual gehiago damutzeko aukera gehiago ematen ditu ekiteak, edo ez etxi izanak, edo lehenago ez. Gehiago damutu izan naiz nire buruaren gainetik ekiteaz. Lehenago etxi izanaz. Lehenago ez etxi izanaz, hori xe, bai. Bai, etxitzea badirudi horrela ulertuta ulertzen dugula ia ezin delako etxitzen dugula, ez? Hori, bai, zekit. Bai, edo agian iraunziteken pixka bat gehiago, edo
nien ez damutzen adibidez txapelketak utzi izanaz, baina ez zait iruditzen beste segitzea baino erabaki hobea denik. Kontua da, nik ez dakit zer gertatuko litzateken jarraitu izan banu, baina momentu hartan etzen niretzat, bide hura, ez? Eta orduan, beste bide batzuk egiten dituzu. Eta uste dut, gauza batzuk gertatzen direla, hain zuzen, etxitzeko gai izan garelako. Hau da, adibidez, zuk garai bateko bertso sisteman enkajatu nahi baldin baduzu, eta borrokatzen baldin bazara hor enkajatzeko, ez duzu etxitzen, baina agian ez duzu aldatzen. Eta orduan batzutan, etxi behar duzu esatera ez dut aguantatzen hemen, ezin dut. Eta orduan, beste aukera batzutan pentsatzen hasten zara, ez? Edo, adibidez, nik orain dela 2 urte utzi nion gauez kantatzeari, lehen aipatutako arazoarengatik, eta beldurra handia neukan, ea bertsolari izan ziteken, jasatu nuen, txapelketari gabe, gauez kantatu gabe. Bakizu ez pasatu dan, daukadala bertsosaio kopuru berbera, baina arratsaldez. Bai. Uste dut, jendea ere, joaten garela ezagutzen ez, bakoitzari deitzen digutela azkenean gure denboraren poderioz, ez, gure estiloko, gure neurriko, gure jendearen artean, gure saioetatik, eta niri, ez dakit, pare bat bertsoa fariri izango nien ez, 2 urtean, 2 edo 3, ez askoz gehiago. Askoz gehiago izan dira, bestelako saioak, ez? Orduan, oso zaila da jakitea momentu horretan, zer etorriko den, eta zer izango den positiboa, eta zer galduko duzun bidean, ez? Baita, aipatu dugunez lehen ere onintzaren saioa, eta onintzaren saioa, gure partetik izan zen ez, onintzari aitortza bat egiteko modu bat, eta berak txapelketan egin duen ibilbideari, eta ez dakit zer, zure kasuan ere hori aipatu nahi genuen ez, gu bertxotan hasi ginenerako, gutxi gora bera, gu 2010an hasi ginen, zu ere berandu xago igual, berdin da, zu ja gutxi gora bera etzen biltzan txapelketan, baina alere etzara inoiz ez izan gure referentea, ez? Eta guretzako beti egon zara hor, beti egin dituzu gauzak igual beste batzuk ez dituzenak egin, edo zeinen feminismoa ez egiten zuen tipa horik, zer da feminismo. Guk hortik ez, ezagutu izan zitugu gehiago, baina interesante iruditzen zaitzaigun hori azpimarratzea, ematen duela, onintza dela gure supermega eredua, txapelera bazizuelako, eta, onintza honena delako, eta bar. Baina, izan ditugula bestelako eredu batzuk, eta igual ez garela kontziente izan, gaur egun arte edo beranduagora arte, izan ditugula erreferente ez bertsolariza normatibo orantza zijoazten horiek, eta zuzerela horietako bat, eta eskerrik asko horregatik. Zuei. Etxi izanagatik. Nik uste bide guztiek egiten diotela, irikitzen diotela bidea atzeko norbaiti. Eta erabaki guztiek da kartela, ez dakit, ez? Aukera sorta bat ondorengoentzat ere. Eta egia da, hori apuntatuta neukan, posible da, galdera filosofikoa da, posible da partzialki etxitzea. Ez dakit posible den edo trampa den zenik. Adibidez, oso garbi neukanik bertsolari izaten edo bertxotan jarraitu nahi nuela. Eta orduan, akordatzen ez garai hartako nire ideia zela, saiatuko naiz txapelketarik gabeko bertsolaria izaten. Eta orduan gauza batzuk egin dituela beldurretik. Adibidez, Kafkaren aulkia. Emanaldi bat zen, eta adibidez zen, karo, espanago txapelketan, espaldin banago validazio sistema horretan, ja espaldin badut foko handirik edukiko, inoiz espaldin badut kantatuko bakarkako on bat 5.000 lagunen aurrean eta kamerek grabatuko dutena, nola egin bizirik jarraitzeko, ez? Bertsolariak eta pentsatzen dut ja mende honetan edonork bizirik egotearekin ez duela nahikoa, egin behar du demostratu bizirik dagoela, ez? Eta orduan uste dut, izan zela momentu bat esatekoa, sortu dezadan zerbait bizirik irauten jarraitzeko. Eta gero horrekin ere aspertu egin nintzen momentu batean esaten, izan da dila izan behar duena, naiz egongo 2 urtean behin emanaldi bat pentsatzen hor jarraitzeko, ez? Eta relajatu egin nintzen. Eta egia esan, hemen jarraitzen dugu, ez? Eta gero, nik uste bakoitzaren izaeraren araberakoa dela. Ez adibidez, anertzuk komentatu izan dira zuen baino gehiagotan, adibidez txapelketan,
edo saio batean, ez? Gaizki hasten bazara asko kostatzen zaizula hor eustea eta ni berdina naiz, ez? Eta uste dut badaukala zer ikusi adibidez onintza. Netzat onintza da denbora aurrera gerota etengabe harritzen hau onerako izugarri miresten dudan bertsolaria eta pertsona da. Bertsolari oneretako bat, iruditzen zait, esaten dituenak gauzak pentsatzen dituen bezala oso ondo ulertzen zaio dena, beldurri gabe iruditzen zait oso osarta. Eta pertsona bezala iruditzen zait dela oso etxionekoa. Eta honekin esan nahi dudana da, ni arroagoa naiz. Eta okerrago doakit, askotan horregatik, ez? Momentu batean ridikulu egin dudala sentitzen baldin badut, edo gaizki hasten baldin badu saio bat, asko kostatzen zait horri buelta ematea. Eta uste dut, badakit honintzak ere askotan oso gaizki pasa izan duela, baina nolabait, badela, hau ere bagara, eta horrela da. Eta bertsolaritza hau da ondo egitea eta gaizki egitea eta egitea hori dena jende aurrean, ez? Eta behin, Ibai Esoainek kantatu zuen uste dut Tolosan zela txapelketa baten oso saio txarra eginda. Bukaerako agurrean, ez dakit nola kantatu zuen, baina amaiera zen, ez zaigu gustatzen baina hau ere bagara, ez? Eta niretzat oso importantea da onartzea norbere buruari, esatea, karo, ni ez naiz ni bakarrik kriston saioa egiten dudanean edo baleko saioa egiten dudanean, ez? Nere bertsiorik txarrena ere ni naiz, ez da laprastada bat, ez? Gure lanaren parte da, eta uste dut, nik nei asko laguntzen dit, onintza nola ditzen zaio, inbokatzeak, olako momentutan esatea, eta bihar berriz. Honekin lotuta probat lehenengo parte abisteko edo, nik gogoan daukat Jenny Joplin irakurri nuenean, asko gustatu zitzaidala, baina gehien gustatu zitzaidan esaldi bat, enez goratzen oso ondo zena zen, baina hasten zen, seguro, norbere kutretasunaren kontzientzia hartzea dun, eta ez goratzen nola jarratzen zen, baina bizitzako gauza importanteena, gutxi gora bera. Eta uste dut hori dela hemendik aterako dugun ideia nagusia, ez nik azpimarratu nuen esaldi hori, eta gaur hau da, ondorioa. Bai, erabat, eta gainera iruditzen zait dela, norbere kutretasunaren kontzientzia izatea da importanteena bizitzeko, eta gero, nire ustez, eta niri gustatzen zaidan aldetik, adibidez, bertsolari ona izateko, edo idazle ona izateko, hori ikusten ez baldin baduzu, nire ustez ezin da. Badago zerbait, hori ez, hau ere bagara hori espaldin baduzu, beti baldin bazaude porrotetik iesi, eta dena egiten baldin baduzu porrot posiblea gerta ez dadin, iruditzen zait imposiblea dela beste gauza batzuk gertatzea. Bai, eta gero, uste dut adibidez literaturaren kasuan, ez? Idazketa nik ulertzen dut badela giza kondizioa edo, pertsonak nolakoak garen erakusteko, milioika jenderen artean egiten den gauza konpartitu bat, ez? Bakoitzak bere alea jartzen du, eta badagoela jende asko ez duena ikusi nahi nolakoak garen, eta gainera esaten duena, niri ez kontatu nolakoak garen, ez? Eta niri esan izan detenean norbaite pudorea sentitu duela idatzi dudan zerbaitegatik, edo ze pentsatuko dute zutaz, edo, ez? Bai etortzen zait esaldi hori, eta da, eske ez naiz lotxatzen gizaki izateaz. Lotxatzen ez espezie modura, lotxatzen ez kolektiboki, baina pertsona modura, olako kutrea naiz, honen besterainoko kutrea naiz, edo, honen besterainoko inbidiak, ahultasunak, arrokeriak, ambizioak, ezinak, gaiztakeriak, itxusitasunak dauzkat, eta gitu. Oso polita da. Eta honekin, pasako gara azkar-azkar, galdera kutreetara edo galdera randometara. Galdera randoma. Bale, betiko hirurak. Uxo Alberdiren bizitzako gauza random bat. Hasi nahi duzu? Bai. Niri nahiko gaizki pasa nuen 6. mailan. LH. Bai. Gaur egun bulina dituko liokete, eta beste hainbat gauzaren artean deitzen zidaten Snoopy.
Eta deitzen zidaten Snoopy, gure amak denda bat, eta izebak denda bat zeukatelako Elgoi barren. Irakurri denda ostekoak. Eta denda hortan, liburu ez eta kuaderno ez eta hainbat gauzaz gain, saltzen zituzten Snoopyren estampatuak zeuzkaten erropak. Orduan, igual 6 urtetan segidan, nire erropa guztiak, baina guztiak esan nahi du kuleroak, pijamak, kamisetak, jertxeak, txandalak, bakeroak, denak, ziren, amak ekartzen zituenak dendatik, eta denetan, gero erakutsiko izkizut argazki batzuk, Snoopy jantzita. Bulina, baina bulin logikoa. A ber, ezin da egin bulin logikoa. A ber, guk amaren dendako, zegoena jazten zen. Claro. Ama, barkatzen dizut. Hala ere, Snoopy baino okerragoa izan ziteken estampatua, Nire pijamak ere Snoopy dauka orain. Egia esan ere Snoopy gustatzen zait, Bai, hori dena eta gero, kariñoa dio. Un normala, enbeste urte eta gero elkarrekin. Zolako gozak egin behar dira apropiatuta, gain de repente berriz jantzi Snoopy. Ja. Hain, bilatu inbarko nuke. Ia topatzen dudan. Utzeko dizut pijamane. Nirea da tontokeria bat, baina badakidala askotan, nire ustez bintzat, Uxue Alberdiren inspirazio leku baten berri, eta da Zarauzko Malekoiko nautiko neoten zea. Topatu izan zaitut pare bat aldiz. Ez daki zein den nautiko. Malekoiko iskinako taberna bat, esango dugu, topatu zaitut pare bat aldiz ordenagailuarekin, eta batzuetan, Malekoia pasatzen dudanean, ematen di lotxa, Uxue Alberdi, topatuko dut, moztuko diot inspirazioa, eta egiten dut aurreko kaletik gora. Aspaldien egon Malekoian eta gero pribatuan kontatuko izuet zergatik. Gehiago egon izan naiz argina nonean, baina momentu batetik aurrera ia etzen erosoa, eta beraz utzi egin onara joateari, eta gehiago idatzi izan dut Getariako Bista Onan. Bista Ona da frontoiaren atzean dauden koska horiek. Eta hor wifi hartzen da. Herriko wifi eta bestelako fradiakoa, eta eguraldi ona egiten dunean askotan egin izan dutena da, igeri egin, eta gorakoan kafetegian kafea eta San Blas hartu, hau da beste datu errandom bat, San Blas adiktua naiz. Eta gero lan pixkate. Nereza San Blasa polboroi da bezala. Ez gara sartuko ni buruz egitera, porque... Nire datu randoma da, Uxue Alberdik a priori, ez dauka sare sozialik, kanpora begira, esango dugu. Baina da, aprobat, abebarkatu Uxue. Zure izebak jartzen ditu WhatsApp story pila bat. Honena da. Uxue Alberdi da zure izeba hori egiten duen. Nire izeba da igual mundu hontan gehien miresten dudan pertsona, eta sare sozialak erabiltzen ditu pilo bat, asko gustatzen zaizkio, eta badaukagu hor komunikazio oso eguneroko bat, jarri orduko beti da aurreneko pertsona ikusten duena nire sare sozial bakarra eta da WhatsAppeko estatusa. Da, eske, increíble. Uxue Alberdik igual egunean bizpairu, esan nahi, como, Jon Maia Kamar. Hori bakoitzak bere lekutik. Baina zu jendearenak, eta Jon Maiak. Eta Sebastian Lizasok egunero egun sentia. Egunero egun sentia, eta nik egunero begiratzen ditut, hola da, hau da guilty pleasure horietako bat, Sebastianen egun sentia, eta Jon Maiaren estatusa. Bai, egunero ikusten ditut, eta gainera jartzen diot, bere nobeda desenea zer dagoen. Nobeda desena bakizue? Ez. Eske, bere lagun batek esan zion, ea sartuko zuen kontaktutan. Bere arrebak ikusi nahi zitula nobeda desoiek. Ai, ama, estatusak. Nik ikuste ditut, ematen dialako kriston toka ikustea puntitoa. Ez nire, en general da ansiedade digitala. Edo nire amak, edo norbaitek manifestatzen. Zuen amak zenbat urte dauzka? Berroita amaika. Zuen amarenak batzutan okerrago dira, Uxuerena baino. Ez dugu komentatuko gure amaren sare sozialera. Zuba daukazu datu randomika izea edo... Bai, baina hauekin konparatuta. Vale, salto. Eski hori txibatu dit, saltatuko dugu, bai. Ze gustatu. Ze urtaro zara zure ustez Uxue? Udaberria. Arrazoitu nahi duzu? Ez. Udaberri egia. Primavera bat. Beste iztengo iti polit bat da, Primaveras. Uste naizela pixka, esken biak, naiz udaberria eta udazkena. Bele. Naiz pixka da, Dr. Jekyll eta Mr. Hyde. Pixka bipolarra naiz. Orduan, bai, udaberri egia eta udazken egia. Hortxe. Asi da zuen jolasean sartzen de, baina hau naiz, baina honekin eta nosekin. Baina, venga, udaberria. Vale, horoskopoa? Piscis, Libra ascendentea.
Ah, ni Libra. Badakit. Eta zuek, claro. Programaro komentatzen da pasa intzait, barkau. Hemendik sortu zen galderarena. Venga, hurrengo galdera. Maratoi bat bukatu, baina zuentzat bakarrik, inork jakin gabe, maratoi bat egin duzuela, edo mundu guztia jakitea eta bizia hotza osoan zuri gogoraraztea, maratoi bat bukatu baino 2 kilometro lehenago, etxi egin zen duela. Bigarrena. Beti historioen alde. Osea, jendea jakitea. Kontatzea. Ja. Ez que, Ez gu que ez ginateke joango maratoi batera, ez balitz askotan kontatzeko. kontatzeko. Niri gertatzen zaidana da, nik maratoi bat egingo banu ni bakarrik, nipa, osea, imposiblea da. Baina, enuke inoiz etxiko maratoiaren azken 2. kilometroan. Osea, nintzen iritsiko ni de palo. Vale. Inorke luke sinistuko. Ja, ni ere ez. Osea, ez da erreala. Ja, Pero baina, ja. kasu hipotetiko bat da. Ja, baina, eski hipotetiko egia da. Bai, nik ere inoiz egingo banu. Osea, eske bastanteko meritua Jarri da. dezakegu 3 kilometroko cross bat. Zenbat kilometro da osea. maratoi bat? 42. Kriston meritua 40 kilometro egitea, barkatu. Nire eske Zazpi nik egin eske dituen. egingo. Nire izeba munduko Locura. honenak. Gainera dendaztekoak. Irakurri dendaztekoak zen munduko honena dela ikusten da. Bueno, gure horretan. ni naiz gure familiko alperra. Orain hasi naiz kirolaria izaten, baina nire familian mundu guztia izan da oso kirolaria eta betiten zuten behobia. Eta amak eta izebak egin zuten elkarrekin, eta amaren lehenengo urtea zen. Eta orduan izebak urte asko zeramatzan korrika, eta orduan juten zan aurrera, eta gero bueltatzen zan atzera amari laguntzeko. Eta aurrera, Egin zuen bi aldiz. eta atzera egin zuen 2 aldiz, baina Maratoia konturatu egin zenean, zuen oso. denbora txarrarekin aterako zela herri aldizkarian erretiratu egin zen. Buah. Erretiratu egin zen, nahiago zulako ez agertu, Wow. hau paizaz, Oso ondo. amaren denboran sartu baino. Oso ondo. Venga. Etxitzea, Zer nahiago duzu? Beti gatzigabeko ogiarekin jan, edo bimborekin? Gatzi gabeko gia. Bai, eske bimbo... Nik ere bai, supongo. A ver, Vale, amaitu esaldia. Gatz dun gauzekin. Amaitu esaldia. Ez dute txiko? Pixka zaila dago, Bai. Gaur, igual, bihar edo etxi. Bueno, ya. Oso ondo. Ezin da betu, Nere ustez aurrera. Vale, venga, azkena, ba. Azkena aurrena. Tabernan ebakia eskatzen duzunean, baina utxa ateratzen dizutenean, utxa hartu edo kamareroari aldatzeko esan. Nire aldrebes da. Nik utxa eskatzen dut beti. Vale. Eta ebaki ateratzen diatenean edan egiten dut. Bai, ez da, etxi egiten duzu. Eske gaxua. Ba, nik tabernaren arabera. Ja. Merezi dutenaren arabera. Osea, kobratu behar badidazu, ebakia, 2 euro. Ta Eskatuko gainera. dizut aldatzeko. Ja. Osea, esan nahi dut. Ondo. Bai. Baldin bada, nire oiko taberna da, como, bueno, pues, vale, baina, Bai. ya que, no? Bai. Venga, eta azkena, zerk ematen du nazka handiagoa, baldin bada lego, urarekin bustitako ogiak baino. Puntoren proposamen hau. Hildako txori bat, bustita. Punto ez da gozada, eta nire ez, puntoak esaten zuen, Nahi hau duena kaka kroketa bat ikutu. jaten duzunean, eta barrutik de repente kongelatuta dagoenean. Zegoen zalantzan, hori edo ogia. Ustez ogia Nik irabazten txorian, dio denari. nik lurrean daudenean txoriak aplastauta benetan. Osea, kendu. Bai, Nere aurrekoa jun, eta kendu. Osea, nik ez dagoetau ikusten. Gero baina, ogiaren emobida bada. Ze, ogiak ematen du nazka, urarekin bustita dagoenean, baina gozatzen duzu ogia esnetan bustita. Ja? Baina urakin ezin da. Nik, zuek bustitza dituzue galletak infusioan. Ez. Ez. Ni bai. Ez que infusioa dena. Ez dut hartzen infusiorik aparte asko. Baina ez que hori bai dena uretan bustitzea. Ja, total. Baina azkenean gustu hartzen diozu. Baina, diferentea da urberotan edo urotzetan. Egia da. Venga, aurrera ingo dugu, denbora oso aurrean dagota. Venga, ba. Etxitzeaz, jarraitu ezagun, Ai ama, que bueno. eta hor, zer da etxitzea? Pixka bat aipatu duzu, eta hau da lotuta ekarrigun definizioarekin, oian azubilatu zenuen ezekin nun, demagun etxipenaren Wikipedian. Ez, Wikipedian bagiratu nuen. Baitu Wikipedian. Eta dago lotuta, zuk esan duzunarekin, etxitzeko lehenengo fuerte saiatu behar duzula. Eta dio, etxitzeaz. Etxipena, dezepzioa edo desengainua, itxarondako edo irrikatutako gertaerak, egoerak, emaitzak eta helburuak ez gauzatzeagatik sortzen den sentimendua da.
bereziki horien gainean ilusio handia jarri denean. Eske ni zerbait baldin banain da, ume txiki bat bezala ilusionatzen den norbait oraindik. Eta hori da nire problema eta nire, esango nuke, nire bertute, esango nuke handienetako bat ere. Ni oraindik, askotan ezin naiz lokartu, ilusionatuta nagoelako eskursiora joateko bezala. Osa, adibidez, baztakit, Nerea Ibarzabalek Bar Gloria argitaratu zuenean, urrengo gunean bere aurkezpena zen, eta bezperan ezin nuen lo hartu ilusio egiten zidalako Nereak bere lehengo liburua aurkeztuko zuela. Eta ezin lo hartu. Eta orduan, askotan ilusionatzen naiz primaveraski, eta orduan, bueno, gestionatu inbar da ilusio soberakin hori, ez? Eta batzutan, komeni da bere buruari kontrapisu egitea etxitzearekin, esaten bueno, lasai. Negozio egilo. Listo. Karo, hor, ilusioa egiten dugunean, eta hau apuntatu genuen, eta nire ustez klabe da ere, ilusio ere ez dela gauza abstrakto bat. Da indarra, da denbora, da lana. Da lana, da esfortzua, da materia, bai. Ilusioa ere. Hala ere, etxitzea zari garela eta hemen galdera bat. Beti da txarra etxitzea, eta ezpada ere zergatik dirudi baietz. Eta hor, atera ditugu adibidez, ze printzipioz badirudi etxitzea dela egin dezakezun txarrena. Ez, galdu dezakezu, baina behintzat saiatu zara. Eta hor daude esaldi... importanteena parte hartzea. Karo, esaldi positiboegi toksikoak deitu diegu. Direna, importanteana parte hartzea da, etxitzea da porrota, etxitzea da txarrena. Zer da gorren atzean? Zer esango zenukete... Ahultasunari beldurra. A ber, geldituko zaigu oso filosofiko eta oso psikologiko dena. Baina esango nuke dela, ez, ahultasunari izugarrizko beldurra diogula. Eta ezin izateari beldurra diogula. Eta besteek ikusteari ezin dugula. Eta, bueno, gainera ez, bizigaren garaian eta munduan, ez, hain meritokratikoa da, eta beti gainera ez dakitez, nik uste gainera badela oso balore maskulinotan ez zigaituztela, ez? Eta etengabe dela ahal izan behar duzu, beti pixka bat gehiago, ez dakitez, nahi behin Andoni Gainarekin asko aserratu nintzen. Berak ez daki. Andoni. Kaixo! Ez du ikusiko lasai. Bueno, aserratu nintzen, bertso saio bat zen, Jon Maiak gaia jarri zigun Zumaian, eta zen, bertso afari baterako deitu zigutela, eta nik erantzun nuela, gau enuela kantatuko, ez? Eta nelengo bertsoan, nik egin nuen, tripak atera, eta esan, insomnio daukat, bueno, hori dena, eta Andonik erantzun zidan, ez uste duzu, bertsolaritza ez da karta, eguneko menua da, ez? Eta, bueno, ez nago baterea doz, azteko, eta horren atzean, baina uste dut, horren atzean, eta bidez bertsolaritasunaren atzean, eta uste dut bertsolari hegemoniko eta figura hori oso maskulinitate hegemonikoan sustraituta eta oinarrituta gondela, ez pieza batekoa, ezin du ahultasunik erakutsi saio txarra egin baduzu, ez esan, beldurtuta baldin bazaude, ez esan, negargurea baldin badukazu disimulatu, ez adierazi pozik, ez salto egin, ez, bueno, ez, hori dena. Eta orduan momentu baten zuk esatea, ez dut bertso saio hartuko nekatuta nagoelako, edo ez dut bertso saio hartuko naizelako eroso egongo esan bertsokide jakin batekin, edo ordua ez delako niretzat egokia. Beste dozein lanetan autonomo, bezakidez, eman bar baldin baduzu hitzaldi bat edo mahai inguru bat esan egiten dizuten horekin izango den, ez? Solaskidean hor izango den, eta denok erabakitzen dugu horren arabera, ez? Ez delako gauza bera baten aldamenean edo bestearen zuretzat ez delako gauza bera. Igual munduko pertsonari zoragarriena da, baina zuretzat agian ez da erreza, ez? Eta orduan nik uste dut ezer ez dela menua. Hau da, jakina daudela gure gainetik dauden estrukturak eta menua diseinatzen digutenak, baina aldi berean defenditu behar dugula geure karta egiteko eskubidea, ez? Eta horrek askotan desafiatzen du, berdin da, ez? Gure kasuan bertsolaritasun totala, baina ez dakit da, June Fernandezek askotan hitz egin izan du adibidez zer da kazetari bat, ez? Edo zer da idazle bat, edo berdina zer da umoregile bat, edo zer... Eta uste dut, hori dena dagoela horratzean, ez? Ezin dut esatea lotu dela askotan feminitatearekin, eta misoginia izugarri bat dagola, eta orduan,
ez dela onartzen. Eta uste Adibidez. dut oso ondo lotu duzula, urrengo hitza zegoenak idoian zen meritokrazia. Eta zuk esan Eta duzu zuk esan bezala. zurentxe. Eta geroago zetorren parte bat, eta hortara egin du salto, maskulinidadeaz eta hitz egin dugunean, eta pixka bat honetaz pentsatzen ari ginela, pentsatu denuen baita ere, etxitzearena berarena ere, dela nahiko movida feminizatua, alegia irakastea dela, irakasten zaila emakumei etxitzen gizonen alde, eta pixka bat, gainera, zure liburura pum egin da, ez jarri genuen, pixka bat, igual, zera egia da, absoluto egia bezala da, baina jartik genuen, heterosexualitatea, parentesis, hetero, horretan oinarritzen da, tipek etxitzea gizonen alde. Alegia, tipak izatea nahi dutena abandonatuko dutenak gizonek nahi dutena egiteko, umeak zaintzeko lan utziko dutenak, lagunekin geratzeari utziko diotenak, herriz aldatuko direnak. Eta aldi berean, ze gizonek, eta iristen ginen puntu honetara, gizonek ikasi dute akosatzen. Eta akosoa, oinarritzen da ez etxitzean, da perseverantzia, da ez dut inoiz etxiko. Eta gainera etxitzen ez baduzu lortuko dituzu gauzak. Eta hau da, modu bat, akosorako eta horien erako, eta bueno, zuek ere etxi. Konkretuki, baina orokorren ere bai. Bai. Akosoa eta akosoa ere badirudi akoso penal bat existituko da, baina akosoa ere hortik kanpora joango da ez. Eta aldi berean, etxitzearekiko beldur hau eta desprezio hau edo estigma hau da modu bat errua individualizatzeko eta faktore struktural horiek obiatzeko, ez? Osea, etxitzea beti da pena bat, ez gara hiri esaten etxitzea ona denik, denontza da pena bat ilusio egiten digun zerbait utzi behar izatea, baina askotan ez da etxitzen duenaren errua eta ez da etxitzen duenaren ardura eta zerbait lortzen ez dugunean ez da nahikoa saiatu ezkarelako, askotan da ezin izan delako. Edo bote egin gaituztelako eta orduan. Bai. Eta gero beste askotan aipatu izan duzuen bezala, desira guztiak deseraiki daitezke eta berreraiki daitezke, eta askotan ikasi dugu ilusionatzen modu oso normatibo batean, gauza oso normatiboekin. Eta batzuetan etxitzea, baina ez dakit, lan munduan etxitzea edo bikotearen barruan etxitzea, edo etxitzea ez dakit, lagunen artean edo bada desirak beste leku batera eramatea ere, ez? Claro. Batzutan gure ilusio sobrante hori ere badator, gure beldur sakonetatik eta gure utxunetatik, eta batzutan ezin dut bat ez da besterik gabe horrego nahi nuen eta ez didate usten. Eski igual benetan konturatzen zara etxitzen duzunean ez zenuela horregon nahi. Eski igual ona da etxitzea. Eski igual ez zenuen horregon nahi. Eta igual etxi duzulako konturatzen zara badaudela beste leku hobe batzuk, edo modu hobe batzuk egoteko. Eta gainera hori esaten genuen, etxitzea ez dugu esan nahi ona denik pena bada, baina lotuta dago igual Danelerekin ere esaten genuenarekin, Danelerekin gogoratzen nahi zeipatzen genuela, Danele berak esaten zuen, etxitzea porrota ez dela gauza finitu bat, ez dela amaiera bat, eta hemen ere gauza bera, esan nahi genuen alegia. Etxitzea ez da hiltzea, ez da amaitzea, ez da agurtzea. Etxitzea da aldatzea. Praktika batzuk aldatzea, eta askotan ona da ez jotzeko denbora guztien pareta, eta bilatzeko beste gauza batzuk, eta zuk bidali diguzu apunte sorta bat, enpollona bazarerako. Bai. Eta hor jartzen zuen, eta asko gustatu zait, baina, eta gainera lotura da lehen nintzarekin aipatu dugunarekin, etxitzea badela irauteko modu bat ere. Bai. Qué bonito. Bai, nire ustez etxitzea da irauteko modu bat, eta askotan gainera lotuta da pixkat bai eta ez bezala, ez zer da hobea, bai esatea edo ez esatea. Segun galdera. Eta momentua. Eta momentua, eta importantea da jakitea ez esaten, eta importantea da jakitea baietz esaten. Eta igual gauza bera da, ez irautea lotzen da baietzarekin eta etxitzea lotzen da ezetzarekin, baina eski gauza batzuei ezetz esatea da beste batzuei baietz esatea, ez? Eta uste dut, etengabe irauten irauten, ari garela denok. Ez dagoela inor munduan, badago jendea ez dena saiatzen, ez, edo bere borondatea etengabe inposatu nahi duena. Baina ez dago inor etengabe lor dezakenik, esango nuke. Batzuk, beste batzuek baino gehiago, lor dezakete hori ere. Eta are gehiago frustratzen dira beraz etxi behar dutenean. Bai, eta gainera gero da baitare bakoitzak nolako frustrazioa daukan, ez? Badaude frustrazio batzuk onarpenerantz dijoazenak eta beste frustrazio batzuk violentoak. Osea, badago jende bat frustratzen denean violento jartzen dena eta bestei min ematen diena. Eta honekin aurrera norbaiten nahi badu aipatu amaitzeko jarri genuen etxitzearen doluari buruz inork ideiarik edo gehitu nahiko baluze pixkat polita iruditzen zaibit ere amaiera emateko ez. Etxitzea ez da ez ere etxi duzu eta ia bukatu da. Zenuzkan esperantza, ilusio, gogo hiek denak hor geratzen dira eta kanalizatu behar dira eta energia hori dena
ez da bukatzen eta punto, inorkezu etxitzen eta ia. Ez dakit, nola ikasten da etxitzen uzten joaten, askatzen? Zuke, esan duzu dolua, eta justo ona etorri aurretik, naiz El Invencible Verano de Liliana irakurtzen izugarrizko liburua, oso gogorra, baina kristona, Pulitzer saria eman zioten, Cristina Rivera Garzarena, eta, bueno, bere aizparen feminizidioaren ikerketan oinarritzen da, 20 urterekin hil zuten Liliana Rivera Garza. Eta justu doluari buruzko pasarte bat azpimarratu dut, eta berak esaten zuen, dolua da gehiago bakarrik ez egotea. Osa, dolua da, beste begi batzuk sentitzea zurekin batera, ahots batzuk sentitzea edo argi izpi batzuk sentitzea eta nahi gabe esanaiak bilatzea eta horrekin egotea, ez? Orduan, uste dut, etxitzen duzunean ez zarela erabat joaten etxi duzun toki hortatik, osa, horrekin batera bizizara, ez? Ta nik uste askatzearena dela niretzat entrenamentu bat, etengabe egin behar dudana. Eta hontan ere asko lagundu zidan, behin Danelek aipatu zidan Audre Lorden esaldi batek, Sister Outsider testukoak, eta esaten du edozein guraso edo tutoreren egin behar importanteenak, bere ustez, liratekela bi. Eta bat da autodeterminatzen ikasteko tresnak ematea, eta bestea erlaxatzen ikasteko tresnak ematea. Eta uste du normalean gehienok deskonpensatuta dauzkagula. Hau da, autodeterminatzen fuerteegi aritzen garenok askotan ez dakigu erlaxatzen, eta autodeterminatzen ikasi ez duen jendeak erlaxazio apatiaranzko baterako joera uki dezakela, ez? Eta orduan hori orekatzea, niri guraso bezala, adibidez, asko inporta zaitu hori, ez? Uki dezatela, ez? Relajatzeko aukera. Yeah. Eta txorradak egiteko aukera, eta etxitzeko aukera egunerokotasunean, ez? Dena ez izateko produktiboa, behar dan bezalakoa, ondo egina, bizik, bueno. Zeuna. Bale, eta jokura pasako gara proba eta igual kenduko dugu? Ez dugu egingo jokoa. Ez dugu egingo jokoa. Bosondo. Erlaxatuko gara. Ari gara jolasak askotan kentzen, barkatu jolasa gustatzen zaizkizuen, baina ez dira interesanteak. Ez dut uste. Bueno, badator gure gaurko kolaboratzailea. Beatriz Gregoria Egizabalen harrikada. Apa! No, ai, ez que ez dakat kasko, zuek esan. Ja. Ai, ja! Ja, barkatu, ez que zaizkit gustatzen. Ez, jazta, bea. Kendu, bueno, eta orduan... Apa! Kaixo! Ai, ama! Uixue! Ja, ez ekarri bai liburua firmatzeko Pablo ematitelako. Bueno, ekarri dezaken hau, eta Janis Joplin, eta ekarri, ez, baina esan dut, igual ez da momentua, ez? Bueno, ya está, indezu, esan dituzu gauza guzti, ez da, asko zege jo, ez gehitzeko, zuek ere, ez tezue, a ber, barkatu, baina, ez tezue hor gehiagi, porque... Lan gutxi. Guk lan egin nuen aukeratzen horrekarri. Bai. Bueno, gauza pila esan dituzue, nei kutretasunak ingenitu naiz. Orduan, nei galdera da, osea, jendeak etxi egiten du kutretasuna, hau da, mediokridadea ez azaltzeko. Bai. Bai, jazta. Bueno, pues bukatu da, bagoaz. Bagoaz, bueno, jazta. Edo, garaiz etxitzen badezu ordunta, etzera hain mediokrea. Ulertzea, porque zu konturatze zara. Esatezu, hau ite badet, mediokrea, oza, mediokretas, kutretasuna erakutsiko dut. Orduan nila hori da, bere izebarena kontatu duen horretan, bere izebarena, claro. Osea, da, ez iristeko mediokridadeak harrapatzen zaituen puntura. Claro. Lehenago, etxi. Hostia. Bueno, orduan, bueno, hemen, itzein dezu, baina nik hau entzunean etxitzea, osea, badakizuek zeatela jende oso ez dakit nola esan. Azkarrak, ekintzaileak, denak ez geha hoi, oide jakin dezazuen, zeaten mundu batean non... Azkarra, horregatik maratoiarena. Claro. Eta, baina denak ez gaude, orduan batzu etxitzea, super ondo iruditzen zaigu. Noski, oso errez. Bai. Osea, adibidez, un mendi tontorro bat bazoaz. Tontorra hor dago, ni nekatu naiz hemen, zerta jun behar da gurutze ikutzea.
Ya está. Txesta, iritsi gara, hemen gaude, orduan, ni oitakoan ez. Eseri naiteke, amaiketako hartu, eta gorutza ezikutu, Eta junetxea, lasai. Bueno, orduan honekin. Positibo bezala, aipatu dezu ere, baina beti oso sakuntasun. Bera, balima dakazu. Ne. Metafora bezala, norbait ikuste bazu burua paretan kontra behin berriz ematen zeharkatu nahi dulako. Horri esan behar, etxi. Metafora bezala edo... Metafora pareta, baina adibideak jarri. Adibidez, zu dakazu lagun bat ustendunak, iteitula superondo paella, sopa, pizza, eta igandero gonbidatze zaitu jatera, eta ala, pizza, sopa. Esan, etxi. Osa, ulertzen, utzi hau egiteari. Norbaitek esan behar dio, ez duzu ondo iten, Etxi behar dezuzuk. Jutea, ja, Bera pozia. Ja. Baina ez du ondo iten, da berari da esaten leku guztitan, eta jendea bizka... Jota, ditu pizza, berari ez historia dala. gustatzen zaizkio eta neire bai. Bale, ez que ez da hori bakarrik, ulertzen, gero kontatzen du, jartzen ditu sare sozialetan, mere mierda, jende guztiari daia, izketa merari, zuk maite dezu nola bait, orduan esan nahi diozu, etxi, ja, pixkatola, boro biltzeko. Bai. Bale, edo hori, arropa paritzen dizu, uste dulako dala, ez dakizu, personal shopper maravilloso bat, mierda bada, pues etxi beharko du noiz, bai? Zuk esango diozu, ez oparitu gehiago, ez da konturatu ez dituzula jartzen. Problema badaka pertsona horrek, ja. Esan beharko zaio, ez? Karo, etxitu behingoz, mesedez, ez? Eta daude beste batzuk adibidez. Hau ja nere adinan asko gertatzen da, Zu izan zara lo más parranda iten. Izan zara. Baina ez tezu etxi nahi, ulertzen? Ja. Zaude oaindik hor, ez? Eta zaude erronka bezala. Osea, nei ja ez dit ondo iten, zerbait, orduan hartuko ditut, ez dakizen bat suplementu, alkolak, ulertzen urrengo egunean hilda ez agertzeko, ez? Eta hor jarraitu, pena asko ematen. Porque, claro, zu kalian ikustezu, noa zuaz. Orduan, momentu batean etxi egin behar da. Osea, igual ja parranda, ez dakizu, ezin duzu azte bukaero egin. Ikusten jugu, gero. Ni alde, Azte bukarero adimatekin parranda. Bueno, ez akit. Bai, ni alde, gibela ez dago alde, osea, ez dago alde gauden, ez gaude. Ez moralki, bueno, porfa, mesedez, ez zan hortik, zan, aizea, ulertzen, osea, metamorfosizatzen, Ja. Edo egin daiteke parranda edan gabe ere. Aste bruro. Bai, Edo zinadenekin. guztiz ados, etxin beharko du orduan, alkoholakin. Oizan, ni astemia naiz, Ni, bueno, ja ez, nitzan, baina umiak... Etxintzen duen. Bai, Bueno, baina eta podcastarekin hasi ginen ertzailea zinen. Ez? Bai, Orain ez? ez. Baina ezta. Seguro. Bueno, ez, artian bat edo, vale, a ver, ulertze, porque etxi behar da, lo justo también, Partzialki. Gainera, etxarenean erretzailea etxitzea da erretzea. Etxitzea da, erretzea. Eta etxitzaren alde gauden. Etxitzearen alde Claro, gaude, claro. orduan, Gaur etxingo, super ondo, ni nago, super ondo guzti hontan, iten dut, aldea negatiboa eta positiboa uztartzen dugu, eta hau gara gu, porque hau ere bagara. Hau ere bagara, da. Ibai. Bale, orduan, eta nik ere maneuka, baina, klaro, eske pixkatka bertsolari askokin ninguratuta zaudenean, etortze zaizu, eta nik ebaneukan. Bueno, hor momentu batean, ez alkoholiko nekin nahi, hor momentu batean, etxi egin behar da. Igual, hobe gaur, etzi baino. Ai, eta lapurtu indizu. Lapurtu inditu isuek. ¿Sabes tú? Ez nuen espero. Hombre, bueno. Orduan hori, pues bizitza ontan lasai hoi asko gustatu zait. Lasai bizitzea, zorion hoi ez alda etxitzea, karo. Ez que, nola zeaten, Denak hortagoaz, como lasai bizi, onartu, hoi ez alda etxitzea. Ke putada egiten diguten, baina kau, ezen behar dezu. Bueno, insomnioarekin, esan dezulazuk. Eske ilusioakin, ez dut loiten. Uxue, duela minutu batzuk esan duzu insomnioa daukazula. Nereari ilusioa ingo jo, baina bain badak insomnea zehala. Bera ere bai, baina... Orduan, karo, ez da, gelditzen da, ilusioagatik ez nulo egin. Hombre, igual, ez, ulertu dudala. Ez que... Motibo asko egon daitezkela. Bai, eta beste bat esan dezuna, behin lo hartuta,
Karo. Orduan, igual insomnia ez daukazu, dakazu putada bat lan nahi behar da laurrengo goizian. Es que bi insomnio mota daude, bea. Vale, eta? Bai. Behin Maialen Lujambio kantatu zian, honi insomnioa dula iruditu ite zaio. Kristo grazia entzian. Baina, karo, baude batzuk lo hartzeutenak segituan, baina igual gero esnatzen dira iruretan, eta ia ezin duten loin. Vale, zu ez. Ni ez, ni bestea. Bai, orduan horregatik igual da, ez da insomnia, da bizitza, besteak esaten dura, etxigeala, zeitan, zuk uste, zeitan ez natu behar Nire badezu? jaiki behar zeitan. Bueno, baina asko zeberan dugu jeiki, osea, a ber, usue, umia dazkazu badakigu, osea, ulertzen. Baina Wikipediak esaten du. Besteak zaintzen dizkiona, hombre, claro. Ja, bueno, Wikipediak dijo. ja, baina zeitan iguales, baina, hombre, Gauzak aldatzen dira. nahi bai. Bueno, total, que igual problema, sistema, aipatu da, menua Ez eta egia da, karta. baina horrengo goizean ez bat zenu jaiki behar, pues behin lo hartu eta egingo zenuke lo luze, eta ja. Claro. Baina eski ilusio, benetan, hau ez da broma bat, ilusio egiten dit, eguna bizitzeak. Ja. Goiza disfrutatzeak, orduan. Bai. Dana nahi dut. Zer zara neguko Romantika, ordutegian Claro, egia da, primavera, xotela ezin da. Ani, hemendik neguko Neri berdin zer ordutegiaren gaua kontra. galtzea. Zer? Neguko ordutegiaren kontra, hemendik. Osa, aldu aldaketa? Ja, nire bai. Baina orduan, goiza nola aprobetxatzen duzu? Ez, esan nahi dudana da, badago jende bat, gaua aprobetxatzen badu berdin zaiona goiza galtzea. Vale. Ni orain jende eta mota nere adinean, orain, lehenengo, bai, nahiago dut, aldatzen. Bale, alderantziz. bai, Ja. bai, gaua galdu, Ja. gaua ez bizi, egun sentia eta goiz luzeak bizitzeko. Bale. Ba, zu atera zaitezke, alkoholiko hau etxakun behar dunean, zu atera, parrandan, adibidez. Ez parrandan, ez? Ez que, ez ei gustatzen. Parranda, etxai guz. Ke guai. Nei, Zuri, galdera ona. Nei, ikusi zaitugu, Grego? ja. Niri parrandan zuen kuadrilak beti ematen ditin bideo. Hau ipatu izan dut. Bai, gustatzen zait, ja, jazta, ez dititen. Zuk ikusi ninduzun egun hortan, da beste bi, ez dititen. Guain, ikusten man nauzu, ikusi nauzu. Oire bai. Hola da, osea, kartutxoak aprobetxatu inbehar dira. Oire, hola da. Bueno, nik hemen neukan usue feminista, Delakoa. delakoa, eta usue ausarta. Delakoa. Baina, gero esan dezu, ez, ausarta bezala beste norbait aipatu dezu. Nola da nau, zuk zure burua, Zure burua ez daukazun autopertzepzioa eta kanpora ematen dezun irudia, askotan, ne osa ausarta iruditzen zait. Hombre, indituzu gauzak telita, Que etxi izan bat zenu. Ez que ausarta eta beldurtia da etxita iraun bezala. Ja. Elkarrekin duaz. Bai, izan dezu, bipolarra, Bipolarra, total. Ondo. Bueno, gero hola, heteroegia. Bueno, zesa behar de bota. Ez gara gu. Da, menu. Da menu. Menu hartu behar. Ja, pues, hor bai, gero karta jungo gea. Karta. Baina guain, pues estamos en menú. Ya está. Kopa la casa. Ya está. Orduan konformidadea, itxarbera galtzea, vale. Eta etxi eta gero, hau oso interesgarri, etxi eta gero, abismoa esan du bera. Nei lasaitasuna. Neire bai. Bai, Buah. Ez kau gondik ez dakite, Uxue. Ja, eski, oso bestia. Oso bestia. Ez que txitzen desunean batu zaude, tenkatuta zaude, ez? Osa, horra aldapan gora ikustezu gurutzia, eta momentaten zatezunean, tespanoa, Ja. eta batean zatezu, ui! Nei azken, Ja. hola, denboraldi honetan dakat, etxitzearena edo beldurra ez, mediokriadea, porrota, igual dena lotuta, nire burai esate, etzea ziru jaua. Ja. Etzara, osea, ulertzen ez dut, un trasplante, bihotz trasplante bat ez detin behar. Orduan, txika, pues lasaitasuna, ez? Bueno, badakit hau, pues bakoitza, bueno. Eta gero, hori lana da arazoa, eta, bueno, galletak infusioan. Pues superdebate bat iruditzen zait. Venga, guazen. Ta Ze ze bandotan galleta. zaude? Ze Importantea galletan. badazte galleta. Kilin. Oiek, of course. Baina egia da, urberotan edo urrotzetan busti gauza bat diferentea dela. Bueno, igual zuei ez zaizkizuelako ozten infusioak, baina batzuei oztu ite zaizkizu. Ja. Osten zaizkigu, baina ez duzu busten galleta Bai. oz dagoenean, bero dagoenean, ez? Are gehiago, baldin bakazu Maria,
esatezu, pues hobeto, porque ez zaitingo bapatean desegin. Bueno, Zergatik itxoin hori zutu Galleta bertu. Maria berotan desegiten da. Eta gero hotzetan ja- ez. Ematen duen ez, Gutxiago. ni ez dut probatu badezpa. Claro, aspiroa hori da. Gutxiago ez, aspiroa. Denbora emateizu, iteko eta hau iristeko. Berua badago itezu, eta hor gelditu zaizu, eta gero da mierda bat, Bai, porque hori ja, badakit, hori ez dakizu badakit, bai. nola hartu. Maria baino okerrago da Tostarrika, Tostarrika. Baina Tostarrika que oso fina, puntu justu hortan ze onda Eta zan. Maria ere bai, Nahi Maria, bai, Mariaren alde, Maria Ni Tostarrika zalea. gehiago, Bueno, Zer dituzue galletak, banaka edo binaka? Segun ze Oh, galleta. Mariak binaka. Binaka. Nik banaka, Binaka, Ari berrogeita zait sortzi urte gustatzen- arte binaka. Gure etxean azken aldian esnea eta galetak eta asko jarri dira praktikan. Bai, Gauza eta asko batik. galleta mota asko daude eta asko hori zei gustatzen afal ondoren jatea, rollo galleta bakoitzetik bat, kanpurriana bat, Maria bat, txikilin bat, Tostarrika bat. Ni personalki zereal zaleagoa naiz galleta baino. Bai, bueno, bai, nahi zerealak, bai, claro. Es que... Ere bai, baina orokorrean galletak Esnearekin, erabilgarriagoak dira. esnearekin, Es que ja, bueno, orduan, asko gustatu zaite ere, ez naiz lotxatzen gizakia izateaz. Baina puntilla Txenoa hoi- bezala. Lotxatzen naiz Txenoa espezie, bezala. A ber, eske gaur Trumpek irabazi dula, esan nahi dut espezie bezala. Aspaldi, Orain dela xamar, urte, aste aspaldi batzuk, irabazi Orain dela- irabazi zuen Bai. Trumpek ere bai. Hori da, Pare gaur bat ez. aste dela. Gaur ja hasi gara beldurtzen. Bai. Bai, bueno, hori espezie bai, baino izat individualki, bueno, ya está, Snoopy. Oso, Bai, laburpena. Ya está, nik uste Snoopy, ze polita. Jo, bai, atera, jun mesedez, hemendik aurrea, osea, ez, saio bate atea. urrengo liburuaren azalean Snoopy bat. Ai. Bai. Igual ezin da, porque marca registrada, no sé qué. Lehenengo idatzi Ai. bar. Bai, hori ere, bai. Bueno, Igual ezin da, porque ez dago libururik. Bueno, orduan, bueno, pues honekin, ya está, indeu, karta, infusioak ondo galletekin, ogia uretan. Ez. Bueno, a ver, porque Trumpek irabaztu, igual, a ver, bukatzen dugu ogia uretan. Bueno, hola ezin da bukatu. Apa, Snoopy! Aupa! Oso bukaena Oso hona. ondo, eskerrik asko, bro. Eskerreko edukagun beste modu bat podcastak bukatzeko normalean. Bai, beti kartzen ditugu umetako argazkiak, usuek hainbat eman dizkigu eta aukeratu dugu kartatik hau. Usue simbolikoki oilar batzuei paper, makil, ez dakigu zer den batekin jotzen, txandal, larroz batekin ez dauka Snoopyrik txandalak, inkreiblea da Baina, argazkia. txandara handiri gustatzen, zait, Oso polita, eramango nuken. Zuk jantziko zenukean, Bai, palara joateko. Ondo dago, bai. Bai. Oso polita. Oso ondo zaude, bai, erasokor. Osa, izango da, usue Claro. 3 urterekin. Oraindik etxigabeko Bi usue igual, bat. Oso usue txiki bat. Bai. Oso polita da, oso polita. Eta honekin gogoratu programa hau eta besteak ikus Nona, ditzakezuela A ber, esan. argian batez ere, baina bestereko batzuetan ere bai, argia puntu eusen, ez? Da. Eta ya está, barkatu jana. Ez berdin zain. Ez dakit zegatik jautzen dira zuen adarra honekin. Beti zuk esaten duzulako. Baina zuek ez duzuelako esaten. Bueno, Bueno, ya honekin, está. diaste barrura arte. Eskerrik asko Eskerrik asko, Uxue, Uxue. Zuei. etortzegatik, placer bat, Grego zurire bai. Eta hala, agur, ez? Jarraitu Venga. etxitzen. Rego, zuetzen egon Danele onintza eta usueren programetan kasualitate? Hala, Kasualitate egiten zaio orain. Porrota irautea etxit, bai, nahi zirurekin. bueno, agur, aio.